Aurreko atalean lehenengo mundu gerraren hasierako hortan hitz egiten genuen bezala, bi bloke sorrera hortan usten genitun, Europako potentzia nagusiak eta blokeien inguruan jungo diren sortzen aliantzak eta komentatzen genuen 1914an, konkretuki ekainaren 28an, txinparta batek bultzatuko dula, piztu egingo dula, denbora luzean garatzen, pilatzen ari zen gerrarako bomba erraldoi hori, bai? Hau izango da, esan dugun data hontan, ekainaren 28an Austriako artxidukearen hilketa. Austria-Hungariako enperadoren semea zena eta bere emaztea Sarajevora hurbilduko dira, bisitan, eta han eskubeltza izen benetan erakargarria duen erakunde terrorista bat, nolabait anarkista, baina aldi berean Serbiako gobernuak eta polizia sekretuak edo bultzatutako erakundea izan da. Atentatu bat baino gehiago eragiten ditu justo egiten duen hirian zeharko bidean, eta batek arrakasta izango du. Gabrielo Princip izeneko terrorista batek tiroz akatzen ditu biak, bai? Hau klabea izango da, Imperio Austro-Hungariarrak bere oinordekoa galtzen duelako, eta badakielako horren atzean hurbilago edo urrutiago behintzat bai finantziatzen erakunde hau, Serbia dagoela, Serbiako gobernua dagoela. Baldintza oso gogorra jartzen dizkio inperioak Serbiari, eskatzen dizkio hainbat eta hainbat gauza egin behar ditula, kondenatuz aparte, militarki ere utzi egin behar diela poliziari, Austro-Hungariako poliziari, Sarajevon markatu Serbian sartu eta bertan ikerketak propio egin, eta hainbat deklarazio, Serbiak izango dituna batzuk ezinezkoa direlako bete. Eta horrek eragingo du, hilabete berandu hau, 1914ko uztailean 28an, Imperio Austro-Hungariarrak Serbiari gerra deklaratzen diola. Ziurranik, hauek pentsatzen dute, eta bata bestearen atzetik horrela jungo dira pentsatzen, gerra berehalako zerbait izango dela, berehala irabaziko dutela deklaratu ondoren, baina aurretiko urteetan sortu den aliantza bloke kontu hori, aipatu izan dizuet, domino fitxan joko hietako bat moduko zerbait gertatzen da, bai? Fitxa batek bultzatzen du bestea, beste horrek bultzatzen du hurrengoa, eta horrelako nolabaiteko kate bat bilakatzen da, nun gerran sartzen jungo dira herrialde guztiak. Serbiaren aliatua Errusia denez, eta gatazka handi xamarra ditulako Imperio Austro-Hungariarrekin aspalditik, tropak mobilizatu egingo ditu. Bai? Horrek bultzatuko du, Alemania Imperio Austro-Hungariarren aliatua dela, eta gainera pentsatzen dula, badula zer irabazi Errusiaren aurkako borroka hortan, gerra deklaratzen diola Errusiari. Frantziak aliatua dela ikusi dugu aurreko atalean Errusiarena, gauza bera Alemaniarekiko. Ikusten dezu esaten izuen domino zentzu hori, ez? Alemaniak estrategia pentsatua zeukan arretik, bazekien etzela komenigarria beretzat bi frontetan borrokaitea, hau da ekialdean eta mendebaldean, eta erabakitzen du lehenengo zein berduna dela Paris kontrolatu. Paris kontrolatuta pentsatzen dute, erreixa izango dela Frantzia osoa desmobilizatzea, bakian gelditzea, eta Frantzia zuzkan defentsa nahiko potenteak saiesteko inbadituko du Belgika bidez, saiatu nahi du iparraldetik Parisarako bidea kontrolatu. Zer gertatzen da? Tradizionalki, historikoki, eta momentu hontan ere bai, Belgika eta Britainia Handia aliateak izan direla. Eta naiz eta Alemaniak ez espero, Britainia Handiak, Belgika inbaditu ondoren, gerra deklaratzen dio Alemaniari. Hortik, beste aliatu bat, Japoniak ere deklaratuko dio Alemaniari gerra. Eta gero beste herrialde txiki asko, jungo ira eskutik, hobeto esan da, gerrak deklaratzen, beraien aliantzei jaramon eginez. Kenduta Italia,
gogoratu zegoen Imperio Zentralen bloke hortan, baina behin gerra hasita erabakiko du interes gehiago dakala Austro-Hungariako hegoaldeko lur batzutan, eta beraz Italia Imperio Austro-Hungariarri egingo dio gerra. Datak, aurkituko gea, uztailaren 28-tik abuztuaren 27-ra, hau da, hilabete batean, bat eta besteren atzetik gerran sartuko direla blokeetan zeuden herrialde guzti hauek. Gerraren bilakaeran oso motz arituko gea. Bai, gerraren inguruan gehiago jakine bazue, baituzue dokumental ederrak eta interesgarriak, sakonak eta luzeak, bataileak eta gertakizunak eta ikusteko. Oso laburbilduta gu, 3 etapatan banatzen da klasikoki lehenengo mundu gerra, alde batetik 1914 urtekoa, deitzen zaio gerra azkarren momentua edo mugimenduen garaia. Bigarrena estankamendu momentu bat, posizioen gerra edo, 1915, 16, 17 arte, 17koa transizio urte bada. Garrantzitsua beste bi gertakizun importante gertatzen direlako, ikusiko ditugu. Eta azkenik urte erabakigarria edo 1918koa izango da armistizioaren urtea. Lehenengo urte hori, 1914koa, aipatu duguna, armadak mobilizatu ingo dira, modu azkar batean, denek pentsatuz berehala irabaziko diotela etxaiari, tropa mugimendu asko eta azkarrak izango dira. Esan bezala, Alemaniak Errusia horregin baino lehen, saiatuko da Parisira iristen eta kontrolatzen, Belgika eta Luxemburgo bidez, baina bai belgak baita frantziarrek ere defentsa oso potentea ingo dute eta gelditu ingo dituzte. Ekialdean berriz, Errusia, Alemania eta Austro-Hungaria inbaditu eta arrakasta gutxi batzuen ondoren, Tannenberg batalian, ez dakit nola pronuntziatuko dan, porrota handi izan zuen Errusiak eta atzera egin beharko du. Garai hau, hainbat borroka handi eta azkarreko garaia izan ziren, baina ez zen egon erabakigarria izan zen gertakizun bat, nun eramango duen herribalde bat edo besteak abantaila handi bat edo izatera. Horrek eramaten ditu, 1915, 16 eta 17ko tarte batera, posizio gerra batea. Nun irudi nagusia izango da Lubakiak. Lubakiak, trintxera, bakizuen, nun ejertzituak praktikamente lurperatu egiten dira. Arrazoi nagusia izango da, ezin dutela etxaiekin eta teknologiak sortu dituen arma berriak, ametralladora alde batetik, baina batez ere artilleria ikaragarri bat kontuan izan hildakoen 70 inguruan edo artilleriak eragingo ditula lehenengo mundu gerra hontan. Bi arma hauek eta beste batzuk gehi estrategiak ez direla aldatu praktikamente modelo decimononikotik, hori Lubakien zera hortara, gerra hortara eramango ditu herrialde guztiak. Mendebaldean, Mantxako kanaletik, Suitzarako fronterako bitartean, lerro handi bat dago, oso zabala ere bai, eta antzeko zerbait bai Turkian, Italian eta bar. Inor ez da gai izango, frontea usteko. Eta horrek suposatzen du, gadura oso latza, oso sakona, batez ere bizitzetan. Aipatu beharko genituzke eta ikasi 3 bataila ikaragarri, lehenengoa Berdungoa, Alemania, Frantzian Berdungo hiria kontrolatu nahian arituko da, ez du lortuko, gutxi gora bera 70.000 hildako kalkulatzen da zeudela, kontuan izan hildako kopuruak oso zailak direla kalkulatzen gara jontan. Bigarrena, desastro indikan handiago bat, Somme izeneko bataila, gudua, Frantziak eta Britainia handiak Alemaniar lerroak hautsiko nahiko dituzte, arrakasta gutxirekin, 1.200.000 hildako, gutxi gora bera, eta ekialdean Gallipoli izango da, Dardanelotan, Turkoen aukako borroka latzan, mendebaldeko alietoek,
ia 1,5 milioi hildako. Bai, kalkulatzen da, imagina ze sarraski mot eta saigean hitz egiten, egunero 10,000, 20,000 soldadu inguru hiltzen zirela batalla hauetan. Hala ikaragarria. Ze psikologiko ere zer suposatzen zuen garaiontan. Bueno, 1917 urtean bi gertakizun importante. Alde batetik Amerikako Estatu Batuak gerran sartuko dela. Eta bigarrenetik Errusiar irautza. Hasieran ez, baina berehala suposatuko du aldaketa potente bat, urrengo gaian ikusiko dugu, ze Errusia nolabait edo erretiratu ingo da gerratik, ze badu nahikoa duen zearekin. Irautzarekin. 1918 urtean aurkitzen gara alde batetik. 17ko azken tartean Amerikako Estatu Batuarrek sartu direla eta ari direla tropak eta materialak iristen Europara. Hori, klabea izango da. Bestetik, aliatuek iniziatibak eta lurrak irabazten hasiko direla, berreskuratzen hasiko direla. Eta eskatzen dituzte uztailerako Frantziako denbora luzean okupatuak egon diren lurraldeak. Horrez gain barkatu esan behar dugu, bai Austria-Hungrian, bai Turkian, baita ere Alemanian, krisi ekonomikoak, krisi politiko oso potenteak izango direla. Eta adibidez, Alemanian greba orokor handi bat sortuko da, baldintzak ez direlako bate egokiak eta esan bezala krisia handia dela. Horrek guztiak, faktore askok, ez garaipen militar erabaki hor bat, ez Berlinen sartzen direla edo ejertzito guztia porrot egiten duenik. Baizik eta orokorrean, desastre egoera hori, krisi egoera horrek, egingo du 1918ko azaroan Alemania errenditzea eta azaroaren 11ean armistizioa sinatzea eta gerra amaitzea. Zalantza askorekin eta barne gatazka askorekin eta sensazio batekin ondoren Alemaniako herritarrengan ez dela ikaragarrizko porrota izan, ez behintzat militarra, eta faktore ezberdin horiek agian gainditzerik bat zegoela. Horrek utziko du nahiko garratza den zaporea jende askorengan, batez ere ejertzitoan eta politikari batzuengan. Ondorioak, ikaragarriak, gerra garaian, garbi dago gerrak ez duela albideratzen demokraziaren funtzionamendu normalak, eta beraz, herrialde guztietan ezagutzen zen liberalismo politikoa alboratu egingo da. Ekonomian, politikan, gizartean, estatuaren interbentzioa asko sakoena izango da, estatuaren indarra handitu egingo da, eta horrek ere egingo du gerra ondoren estatuaren gaitasuna handiagoa izatea, leku gehiagora eta modu indartsuago batean iristea. Hori islatzen da, administrazioen burokraziaren gorakada handi batean, bai? Ekonomia eta gizartea zuzentzeko ezinbestekoa izango da, baina gerora gelditu egingo den sistema bat izango da. Gizarte egituran aldaketa sakonak eragingo ditu, ez bakarri demografikoki estanda handia gertatuko delako, estanda negatiboa, baizik eta ere, lehenengo aldiz gizonezkoen mobilizazioa handia da eta hain beharrezkoa da lanean jarraitzea enpresak, nun inkorporatuko dituzte enpresetara emakumeak. Lantegietan sartuko dira emakumeak, etxetik atera eta enpresa mundura lan egitera joan, soldata baten ordez, eta horrek egingo du gerra maitzean emakume askok nahi ez izatea bueltatzera behain etxetara. Eta beraz, hasten da hor dinamika bat, eramango dula emakumearen presentzia handiagoa izatera esango denuke kaleetan, gizartean eta bar. Gerra garaian eta ondoren ekonomia, Europako ekonomia guzti suntxitua izango da, inoiz ez bezala suntxitzen da Europako ekonomia. Industrian aldaketa ikaragarriak erango dituzte, gerra hauek,
beharrak bultzatitu industria mota bat, eta ez beste batzuk, eta estatu guztiek ikaragarrizko zorrak eta ikaragarrizko inflazioak aurkituko dituzte berehala. Bai? Lehenengo mundu gerratik, naiz eta segurazki momentu hortan ez ziren oso konstiente izan, ja ez da Europa izango munduko potentzia nagusia, baizik eta Amerikako estatu batuak. Horrekin batera, aldaketa politiko sakona gertatuko dira Europa osoan zehar, egia da Britainia Handien eta Frantzian indartu egingo direla arrakasta izan duten demokraziek, bai, eta partido demokratak, bai, baina justo kontrakoa gertatuko da beste herrialdeetan. Urrengo urteetan, edo momentu hontan bertan sortzen ari diren mugimendu politiko-sozialak, adibidez Errusian marxismoren eskutik barkatu, edo Italian eta Alemanian fascismoren eskutik, sistema liberalaren aurkako kritikaren inguruan bilduko ditu partido politiko soberezi batzuk guztiz autoritarioak izango direnak, ikusiko ditugunak aurrerago ere. Giza galerei dagokionez, txipena eta eriotza, itzelak dira, terrorifikoak dira, kalkulatzen da, eta berriz diot ez dela erretxa kalkulatzen, gutxi gora bera 11 milioi soldadu hil zirela, eta gutxi gora bera 21 milioi zauritutako. 170, lehen komentatu dizuet, artilleraren eraginez. Erabilizen gasa, beldur gehiago sortu zuen hildako baino, ala ere 20.000 hildako inguru eragin zituen gasak, eta zibilen artean ere inoiz bainan hildako gehiago. Ez da erresa kalkulatzen, horregatik datuak oso zabalak dira, 5-10 milioi hildakoen inguru hitz egiten da. Honek gertu bertzaio, gerra ondoren, goseteak ikaragarri izan zirela Europako hainbat eta hainbat lurraldeetan, eta gaixotasunak ere bai. Pobrezia sekulakoa izan zen hasierako urte horietan. Famatu egingo da, Espainiako gripia izen hartuko duena, ez da Espainiakoa delako, baizik eta izena hori jarri ziotelako, mundu osoan zabalduko dena eta eragin ikaragarri izango duna. Pandemia mundial bat. Ondorio soziokulturalak ere egongo dira. Komentatu dugu lehen, gerra honek bultzatuko ditu belaunaldi oso batean pentsamolde modu berezi ezberdin batzuk, kontzientzietan eragina handia izango du. Batzuk egia da bakezalearen alde edo agertuko direla, ez errepikatzearen alde elementu hauek, baina ez da sentimendu nagusiena izango da. Ez da sentimendu nagusiena izango, Sinistuko dute batzuk, ez dela ondo itxi, ez dela nahikoa izan gerra hau ixteko zeuden zauriak eta zeuden planteamendu politikoa ez zirela egokiak, eta horregatik liberalismo eta demokraziak kritika handi xamarra jasoko ditu. Alde batetik komunismoa, ezkerretik, eta bestetik lehen aipatu egun faxismoa eskuinetik edo. Esan bezala aurrerago ikusiko ditu. Eta sortzen da ere, edo ez da bintza desagertzen, sensazio bat, aurkaria suntxitu egin behar dela. Ezin da aurkaria bizirik utzi edo. Beraz, planteamendu hauek hurbileko politikan eta hurbileko historian eraginik zugarra izango du. Ikusiko dugunez urrengo gaietan. Gerra maitzean, Europa eta kolonia eremu batzuetako egitura politiko eta mugen eraldaketa sakona supotsatuko du, aurkitzen gera 1914 urtean gerra hasi zenean 3 errepublika ez dela Europan eta demokrazia gutxi, eta 1919 urtean aurkituko gea 13 errepublikekin, eta demokrazia askoze gehiago ongo direla. 4 imperio handi desegin egin dira, oso urte gutxitan. Bake itunak sinatuko dira, 1919ko Baritxko bake konferentzian hasita, bertan 27 herrialde garaile aurkeztuko dira, baina 4 potentziek manejatzen dute kotarroa esango genuke, bake egoera hau eta ze itun sinatuko diren. Wilsonen Amerikako Estatu Batuak, Lloyd Georgen Britainia Handiak, Clemenceau Frantziako presidentea eta Victor Emmanuel Orlando Italiako presidenteari bai. Hauek sinatzen dituzten akordioak eramango dute independentziara Finlandia, Estonia, Letonia, Lituania,
Japonia Marianak eta Karolinak beregatu egingo ditu, gerran jarraituko du ekialdean berehala Txinan, ekspansionismoaren tendentzia handi batean eramango dula bigarren mundu gerran sartzera. Alemaniarekin 1919 urtean sinatzen dute Versailesko ituna. Alemaniak oso gaizki biziko duna momentu hortan eta hurrengo urteetan, desagertu egiten da Alemania imperioa, koloniak irabazleen esku gelditzen dira guztiz, bere mugak, momentu hortan zituen mugak gerra hasi baino lehen, Alsazia eta Lorena Frantziara pasatzen dira, ekialdean oraindik gogorragoa Poloniak irabaziko ditu agertzen dela herrialde berri bezala hainbat lur, eta onartu beharko du gerra hasi izanaren ardura edo. Bai? Horrez gain, ikaragarriak diren erreparazio ekonomikoak ordaindu beharko ditu urteetan zehar, eta bideratzen dute, derrigortzen diote desmilitarizazio prozesu batera. Ezingo ditu hainbat arma, ejerzito, soldadu eta izan hurrengo urteetan. Austriarekin 1919 urtean eta Hungariarekin ezberdintzen direla hemendik aurrera 1920an, Austro-Hungariako imperioa zatitu egiten da, desagertu egiten da. Austria txiki bat sortuko dute, ezin gainera Alemaniarekin batu, galera zita dute. Hungaria txikiago bat sortzen da, itxasorik gabeko Hungaria bat, itxi egiten diote sarrera hori. Txekoslovakia barkatu sortzen da, Polonia, Italia eta Errumaniaren alde galtzen ditu lurrak, sortzen da Jugoslavia, barruan eremu edo nazio importantena Serbia dela, baina Montenegro, Eslovenia barkatu Kroazia eta Bosnia-Herzegovina batuz, gerora arazo handiek sortuko duen baketa, bakigu. Eta gero Otomandar imperioarekin ere 1920 urtean markatu ituna. Hau ere desagertu egiten da imperio bezala, eta Turkiako errepublika esartzen da Anatolian. Ataturk izeneko militar baten esku. Irak, Palestina eta Transjordania erresuma batuaren menpe gelditzen dira, demokratizazio eta askatasun independentzia prozesu baten bidean edo kokatuak. Arabia Saudi dinastiaren eskuetan gelditzen da, oraindik bertan dagoena, eta Siria eta Libano antzeko lehen gertatzen dena Irak, Palestina eta barrekin, baino Frantziaren mandatuaren esku gelditzen dira. Beraz, ikusten dugu mundua eta batez ere Europa eta Europa ingurua, aldaketa ikaragarri sakona duela eta edozein mapa behiratzen badezuela interesgarria dela ikustea 14ko mugak eta ondorengo mugak ere. Gerra ostean, aurkitzen gera mundu barkatu ezberdin batek. Alde batetik Europak esan bezala munduan zegoen kasi, inkontestablea zen hegemonia galdu egin du Amerikako Estatu Batuen alde. Ez dira, naiz eta gerra amaitu den etxeitasunak desagertu inondik inora, eta arazo sozial eta politiko ikaragarriak egongo dira, bai nazioetan barruan, baita nazioen artean. Eta horrek bideratuko du bigarren mundu gerra berehala gertatzea. De hecho, historialari askok planteatzen dute lehenengo eta bigarren mundu gerra bakar baten pentsamoldearen barruan edo. Amerikako Estatu Batuen eskutik saiatuko dira zerbait egiten egoera gatazkatsu honekin, Nazioen Liga sortuz 1919 urtean, nazio erakunde bat gaurko ONUaren aintzindari izan zitekena, nun helburua zen munduko bakea mantentzea, baina ez du arrakastarik izango inondik inora. Bai? Tira, hemen usten dugu, oso labur, lehenengo mundu gerra, ikaragarria, ez ahaztu mesede zenbakien atzetik zenbat pertsona eta zenbat sufrimendu dagon, eta zenbat tonto, bultzatu dutenak alako egoerak, ze absurdoak geran gizakiok alakoetan sartzen garelako etengabe, eta badezue material pila bat interneten, hau zabaltzeko eta gehiago ikasteko. Sondo izan!